Y para lagunok hemen gaude buelten oraingo honetan Hearts of Iron irurekin. Eta azkenean itzuli naiz duela ematen denbora, bale? Aspaldiko partez. Zeren eta, bueno, naiz pizkat liatuta, oporrak izan dira eta gaina justo oporretan ustean Bilboko jaiak, orduan nagi lor pizkat liatuta, eta aurkitu dut justo arratsaldetxo bat, lortu dut arratsaldetxo bat, soentzeako, bideo egiteko. Beraz, egingo dugu, bale? Lehenik eta egin barkatu bat denbora egoteagatik bideo egin gabe. Oporretako bideoblog txikitxo hori prestatuko dut ahalik eta lehen, bale? Hordeko zeo zer pentsatuta egitea, zuek ikusteko pizkat nondik ibili ginen. Gero zer gehiago, bueno, hori, Bilboko jaiak direla eta dago ibil pizkat gora bera, goizetan nabile arraldoiekin, arratsaldetan normalan atatxe deslaguneagaz, orduan dago pizkat liatuta. Eta, bueno, orduan, hartu dut joko hau, bale? Erosi nuen duela 2-3 egun, eta kriston bizia da zinaiz ematen egia esateko. Kriston bizia da, bakarrik jolastu dut pizkat amerikarrarekin, baina ez dut asko jolastu, gehien bat jolastu dut frantsesekin. Bale, beraz, hartuko ditugu frantsesak utxu gara, bakidara nondik doazten gauzak, bale? Guztau da URSA, URSS, bale? Bueno, euskaraz da Sovietar Batasuna Sovietar Batasuna... ez dut goratzen da zen euskara, Sovietar Batasuna Sozialista Batua, SB Sovietar Batasuna Sozialista Batua, Sovietar Batasuna SB Sovietar Batasuna, ez dut horan zera, Sovietar Batasuna Sozialista Batua, ez dut ondo gogoratzen. Bueno, da, Errusia, ikusten dut badari, Sovietar Batasuna. Ez edo, Sovietar Batasuna bakarliko lan labur bilduz esaten zen, ez dut gogoratzen. Gero deko hemen Japonia, bale, bigarren munduko gudari buruz da, bale, jokoa, guztiko dakigunez, bale, Poloniak, Alemaniak, bale, Errusia hau anexionatuko du, hau ere uste dut, printzipioz, eta hemendik gutxo gara bera doka beten anexionatuta, bale? Hemen dago Japon, Txina jango dau, gehien bat, hemendik ere nagusituko da, hemendik, Filipinasera heldu arte dire hauek, eta hemen, badakizu ez egin zuten, pejaduru atakatu eta amerikarrak sartu ziren gudan. Gero, dakizunez, Italia gutxo gara bera hemendik irikiko da, bale, hauen ezin duteko du, herri txaudela, Atpiz, nor da? Jartzen, Head of State, Albania, hori da, Albania, Italia Albania anexionatuko du, eta gutxi gora bera, Kosta lortuko du, hemengo Jugoslaviako Kosta, gutxi gora bera. Gero dago Alemania, guztiko dakigunez anexionatuko du Polonia, Blitzkriegari gatik, bale? Eta horregatik hasiko da bigarren munduko gerra. Anexionatuko du Austria, anexionatuko du Txekoslovakiaren parte bat, anexionatuko du Holanda, Belgika, Dinamarka, eta Frantzia eragingo du, bitan banatuko du, bale? Bitxiko Frantzia eta Frantzia librea edo. Eta betidanik egongo da, Britania hondiari hegazkinekin fastidiatzen. Orduan pizkat ikusten duzuenez, nola egingo duen mapa, nola guzti hau gutxi gora bera, bale, guzti hau, egongo da Alemaniaren kontrolpean. Gutxi gora bera, bale? Plumoan. Orduan guk hartuko du Frantzia, dira kontrolatzen duena gutxi gora bera, eta ziko gara solasten. Aprobetxatuko dut ere, eta lan menuak eta gauzak bizkat azalduko dizuet, gainetik, bale? Nahiko gauza asko dagoela eta gutxo gara bera, bale? Azten gara 1926an, bale? Urtarrirak bat 1926an. Jarriko dut mapa politikoa beto, bale? Espainian guztu dakigunez gutxo barru egongo da
guda zibila, vale? Baina honetik falta da printzipioz, ez bat naiz txarto erlaten, hogeita hamaseian hasi zen, ez duko batzen ezartukin noiz, baina hogeita hamaseian hasi zen, vale? Eta, a ber, orduan, hasiko gara menu hauetat, bale, hau dira, bueno, hasiko gara menu guzti hauetatik, bale? Hemenik ditugu gure errekurtsoak, bale? Erabiltzen ditugu errekurtsoak, energia, metal bereziak edo elementu bereziak, mineral bereziak, petrolio krudoa, bale? Eta guztago egingo du hau gure fabriketan, eta bar zenbat IC da gero produzioan erbiliko dugun gauzak, eta gero erren bidez eta bar produituko dugu supliz direra sumnistroak, eta petrolia hori fuel, gasolina, eta bueno, gero tratuen bidez eta bar dirua. Hau da soldaduzka, dela zuk gero unitateak errekrutatzean, vale, behar izango dute hau soldaduzka, kantitate ezberdinak. Gure diplomazia puntuak, espionaje puntuak, vale, diplomazia, vale, zertako, ez dut neko argi dagoela. Espionajea, hori espiak eta bar bidaltzeko. Azerrea, gure herrialdekon azerrea gugan, vale, nola erresonatuko duen, vale, gero eta hundiago revoltak izateko errestasun handiagoak, eta hor eta hori afektatzen du, bale? Hemen erakutsuko zuet momentu baten. Non dago, hau. Kontsumorako egiten diren materialak. Bale? Gero, zer gehiago. Bale, eta ez da gure nazionalitatearen unifikazioa edo nola dagoen batuta. Gure estatua. Gero ditugu beste, bueno, denbora, eta bar, hemen ditugu beste menu batzuk. Bueno, menuak ez dira holako txibatazoak. Minimapa, hainbat opzioekin, adibidez, rekurtsoak, non dagoen armadaren irindartasuna, eta bar. Teatroak dira, a ber, hau aurrerago azalduko dugu igual ziurazki. Bale, hobeto. VP hau ez dakit zer den oso ondo, igual herriak edo, bai, dirudienez, herriak, non dagoen hiritarren kontzentrazioa, infrastruktura, aipa, joan zera la mapa, hau dira gure erdutak eta bar, erlekurtsoetarako, legioak, bale, legio ezberdinak, vale, eta gero, bueno, Frantziaren kasuan, legio, adibidez, gutxi gora bera, Burdeos hemendik dago, Bordo, vale, hemen dago, gutxi gora bera, Onarte edo, adibidez, izango da Akitania, Frantziaren kasuan, gutxi gora bera. Vale, ez da kito zondo hemen nola kokatu. Diplomazia mapa, nortzu diren laguna, nortzu diren neutralak, eta bar. Zer gehiago? Bale, revoluzioak egoteko, gero eta gorriago suposatzen dute, revoluzioak egoteko errestasun handiagoa. Intermap kora, ez dakito zondo zer den, bez? Eguraldia, bale, oso erabilgarria. En fin, politika, bale, lur zorua edo lurra era simple batetan eta hau da terrain, oza, normal, bale, mena bez guztien dugu mendiak eta bar. Guk politikoan altziko dugu. Gero, zer gehiago ditugu dekogu, beste, hau da gure tropak eta bar, bale? Hemen ikusten duzuen, ez demena agertuko zaigu, nosbeite jolastu baduzue Victoria Bira, hemen agertuko zaizkizu adibidez gudak, bale? Oza, burrukatzen zaudetenean. Idazten zoazten, galtzen zoazten, edo lakoak, bale? Gero hemen dekugu beste menu batzuk.
vale? Ikusten zuen, diplomazia, produkzioa, teknologia, politika, inteligentzia eta estadistikak. Vale, diplomazia, alki eta garbi esaten duen bezala, vale? Diplomazia da nola gure erlazioak beste estatu batzuekin eta bar. Vale, hasiko gara, denik eta behin, Espainia, orain dago Errepublika Espainian, hasiko gara influenzia eraginez, Espainia Errepublika gure bandora badator, eta Gerra Zibila Errepublika irabazten badu Hitler, bale, historikoki Franco Hitleri janaria bigaltzen zion, orduan, Errepublika irabazten badu, janariak asuneta suposatzen duz zenezkoak edo ez du inoiz izango, eta hori berarentzako txarrago izango da. Beraz, sortuko gu puntu bat gure favorean, bale? Diplomazian, estatuetan, ikusten duzuenez, hainbat gauza ezberdinak egin ahal dira. Gerda deklaratu, aliantza bat eskaini, egitea paktu bat ez agresio gabekoa. Ez dakit oso ondo zer, ez dakit guztiak zer egiten duten, ez dakit oso ondo. Bale, eskatzeko tropak bere estatutik zarkatzeko, edo bere zure estatutik, embargo komertziala egiteko, bale, hau da egiteko eskatzeko zeo zer saltzen dizun, tropekin zer ikusia. Hau da deuda, zuk gerra garainan, deuda ordaindu diozu eta gero diru etxuli behar dizu, horrelako zeo zer, gutxi gora bera, uste dut dela, inaldera. Stop influence, bale, estatu hori influentziatzen gelditu, eta negozio bat edo eskaini. Adibidez, imaginatu nahi nola hemen, Belgika, diplomazia eta egin aldut ofertlat, bale, eta hemen nik eskaintzen diot zer turke edo diru kantitate baten truken normalean, bale? Baina, bueno, joango gara horlakoa, joango gara ikusten denbora aurrera. Produktibitatea. A ber, zer hau benda ikusten dugu zer produzitzen dugun, bale? Hau da, infanteria eta tankeak, hegazkinak eta itxasontziak. Eta gero hemen egin dugu industria, antiaeroak, radarrak, bomba atomikoak, misilak, transporteak eta eskoltak. Bale, hau dira hauetarako. Baina, no. Eta gero hemen dekogu gure produktibitatea, rekurtzen eta hau da, hau da gure izea. Izea da dekogun puntuak, bale, produktibitatean produzioan gastatzeko. Produzioan atala ezberdinak gaude, adibidez, upgrades dela hobekuntzak edo, bale, guk momentu zeron produkzioa, bale, suplis linfortzemen momentu zero, bale, nik momentuz holan utxiko du, bale, momentuz ez dugu behar hau, ez horretarako utxiko dut, egia esateko utxiko dut baten, bale, horre gero hasiko garelako gauzak, topak eta bar ordenatzen eta beharko ditugulako, besterik ez. Orduan gure reforzat, nola gure topak soldadu gehiago jasatzeko, ez? Bajak aldatzeko. Suplis da, zera, suministroak egiteko, sortzeko, produzitatea da tropak produzitzeko, hauken duko dugu, egia esateko, ez dugu behar. Eta gero, consum goods, bale, guk herritarrentzat gastatzen ditugun errekurtsoak egiten, bale? Hau da, zuk zure izea gastatzen duzu alde batetik tropak eta bat sortzeko, eta gero beste alde batetik bale, jendearentzako altzariak, kotxeak, etxeak eta bar egiten, bale? Eta hori gero eta hobeago badago edo nahiko ondo badago, bale, gure herritarrek ez dira haserretuko.
Ordun, hemen hasteko hasiko gara egiten lau transporte itxasontzi, bale, beharko ditu dala, aldeko taktik batzuk, tartiko baten bat pentsatuta, eta beharko dugu, benetan beharko dugula, pilo bat denbora, iaia urte bat, pasada bat da behar duen denbora egiteko. Frantziaren arazo bat da, dekola izea, bale, azkenean behitu nola dokan banatutako txorara, eta hemen erabiltzeko oso txikia da, benetan txikia. Horregatik, igual hau jaitsiko dut pizkat, bale, amarrera, bale, azten galerako neko kantitate handiarekin, eta holan, hasieran, bale, hau, irumila, lau mila araño jaitsi arte, bale, holan izan dezaket, eta hemen, gehiago produktu izango dut, ez da asko, baina zozerba da. Gero hemen topetan beharko ditugu ziur aski zagiz ere egin oso ondo, bale? Gero pentsatzen nahi naiz gero Alemaniaren kontrazten nahi zenean beharko dudana, bale, infanteriaz aparte, baina eske gero, jarriko ditut artilleriarekin, bale, sortuko ditut bi, eta gero infanteriazkoak beste lau, eta gero barko ditut ere tankeak, bale, mekanizadak, esaten nena, bale, dira antitanke, eta non dago antiaero anti-air, engineer, artillery, tank, anti-aircraft, beste lau, eta igual mekanizatuetakoak, behingo dugu nazketa bat, mekanizak eta zaldiekaz. Ez da igual oberena, eskorri egiteko, horreten ditut mekanizada batzuk, pizkat harin ibiltzeko edo ia zozel lortzen dudan, petxetzen ari naiz. Mekanizada nonagoren ez dut ikusten. Ez dut ikusten, tlolololololo, ez dut ikusten, tlolololololo. Zaude moretkar eta infanteria batekin, eta beste lau, eta momentuz nik uste dut nahiko ondo doala hau, bale? Gero, deko teknologia, bale? Gure teknologia, bale? Teknologia investigatu alditugun gauzak eta abar, bale? Nahiko ikusten duzunez nahiko gauza asko daude, industria sekretuak, nuclear bomb, bale? Oso, hau behitu, hau izan zen Hitlerek diseinatu zuen erraziozko hegazkina, bale? Bere depositoa minutu bat irauten zuen, eta beste galdi guztia planeatzen egiten zuen, bale? Pasabat zen. Oso kuriosa, ia gerra maileran erabiltzen hasi zen, baina, bueno, behitu, aire misila eta guzti. En fin, orduan, hemen ditugu ere puntu batzuk, kasu honetan 13,20. Puntu ezberdinetan gastatzeko, diplomatzian, espionajean, investigazioetan eta ofizialetan, bale? Ofizialak, bale, saltatu dut dela hau, da zenbat ofizial ditugun erreserban. Normalean kantitatu da esaten da uneko ondamar edo lan sobran dituzek erra azteko, bale? Gero, organizatzen hasi azten garenan gure ejerzitoa, egin algo izango dugu, a ber, nola saldu, dodorde unidade batzuk deitzen dira HQ, bale? Nire ezberdintakoak ofizialez bakarrik osatuta daudenak. Eta ofizial horiek hortik ateratzen dira. Hau da, hemendik.
Baina momentuz ez dugun ez behar hainbat, bale? Diplomazia jaitsiko dugu... Darko dugu bat, bale? Gastatzen ari garelako bat. Bale, beraz, bat darko dugu hemen. Espainiari... Bale, hor. Nitzu, hor. Espionajean ez dugu behar hainbat. Txiko dut momentuz. Ez dut asko erabiltzen egia esatiko espionajea, baina, bueno. Beti dator ondo, badakizu, momentuz ez dut behar. Bale, 0,5. Eta ofizialetan, txiko dut momentuz... Hor. Batxiko mazazpi. Txeko dut pizkat gehiago, eta lan izango ditugu. Amar investigazio aldi berean. Hori beti datorrela ondo. Vale, amar. Eta holan egingo dugu. Hasiko gara, beharko ditugu hau lau. Direla egiteko marinelak, beharko ditugu pentsatu dudan taktikarako. Vale. Beharko dugu ere hau, vale, frantziaren industria oso txarra delako. Eta hau hobetuko dugu gore industria orokorrean. Teorian edo teorian ez Lantz investigatuko dugu Blitzkrieg taktika eta guerrilla taktikak. Teorian hasiko gara nuklear fizik honekin, pizkat, paraleman nivele, eta gero pasatuko dugu honetara, bale? Zaituko galeok eta lehen bomba atomikoa izaten, bada espada, uste oso txarto jartzen bada. Eta gero infanterian ere, hau, assault weapons ere, investigatuko ditugu, ondo datorkigula ere. Eta WhatsApp bat heldu zait. Noski baietz, hemen, garatzen ari naizen bitarta. Eta, markatuela, unok. Gero zer deku politika, bale? Guk edo politika batzuk egin alditugu, bale? Aldatu alditugu batzuk, lehi ezberdinak jarri, topak mobilizatu, vale? Askatasun eman estatu batzuei, eta alako ai, kaka, barkatuko didazu, segundutxu bate. Eta alako gauzak, orduan, bueno, gutxo gara dira, nik ez dut asko bez ikutzen, bale? Baina, bueno, ikusten duzenez, Indochina, takata, ba, hori. Hainbat gauza. Inteligentzia, bale? Hemen espiak erabilal ditugu... Zabatzeko, bale? Ja, bostor ditugulea aktibo, bale? Jarriko ditugu... espionajean. Argita garbi. Ondo da, ikutuliko... zaigula, bale? Ba... espioiak sartzeko estatu ezberdinetan, prioritatea, gure estatuan zer egin dezaten, eta misio ezberdinak, eta adibidez hau da, txaten dituzten topa batzuk, besterik ez. Gero, zer gehiago. Eta, bueno, estadistika, ba, ikusteko nola badan nazioak, eta bar. Eta, bueno, besterik gabe, ba, estadistika batzuk. Jokoak egiten dituen estadistikak. Eta gutxi gora bera, bueno, men ergel bezala, 20 minutu eman ditugu. Informazio asko ditu, bale, 20 minutu hauek. Neiko harin, bale, baina ondo praktikarekin eta jolasten naharituko duzue, bale, ikasiko duzue asko, uste duzuena baino gehiago. Bale, txiko dugu pasadezala pizkat, hau, ondo behitu. Ikusten duzuenez, bale? Nik bakarri ditut, nik ditut 72 ize, puto, bale? Baina, jarri dudan da guztiarekin, barko nituzke, guzti hau aldi berean investigatzeko, hau, 1,74,4, baina bakarri ditut 26,59, orduan zer gertatzen da. Topa guztiak, bar dira ize kantitate bat, hemen jartzen dizuna kasu honetan, bale? Eta omen,
zuk hemen klikatzen baduzu, hemen adibidez hau, hemen jarriko dizu ize cost, vale? Kasu honetan dira laurena, jarriko bagenu bakarrik, hemen jartzen dugu 12, vale? Zebat kostatzen duten, orduan, nik bakarriko eta zei baditut, nik izango ditut, egin hauek lau, lidera gutxi gora bera, 22, gora bera, vale? Piko batzuekin, eta gero, hau, parte bat, vale? Ez duko dalako beste sortze, ozik eta ditut beste lau gutxi gora bera, pizkat gutxiago, ez du dalako erdia, vale? Hiru izango dira gutxi gora bera edo, eta orduan, hau, daude euneko eunera aldi berean egiten, eta hau dago euneko 55 eraikitzen edo sortzen. Vale, igual pizkate zaila da, baina arazoren bat badeko zue, esan eta saiatuko naiz konpontzen. Ostia, hasi da ya, oza, oi ama, hasi da Guerra Zibila, Espainian. Oi ama, Urtarrirako bi. Bueno, orain ea Errepublika irabazten duen. Hori ondo egongo litzatekeela. Guretzako noski, baina baliteke hori ez gertatzea. Ikusten duzuen ez, hemen Espainia deko, Errepublika, bale, deko arazo bat, hau bakarrik dago, eta hau banatuta dago ere, Euskadi, bale, hemen agertzen da bitu. A ber, Euskadi Bilbao, Gernika, bale, Guernica. Mina hundia, baina, bueno, ulertzen da. San Sebastian, Victoria, Gipuzkoa, Irun, bale, behitu hemen Bayona, Euskal Herria, Logroño, Tafalla, Estella, bale, hemen dago Euskal Herria, bale, Iparraldea, bale, Republikaren aldekoa, banatuta dago, hemen hau bakarri dago, hemen honen egongo litzateke, nire ustetan inberako zuten, bueno, hauek 3 puntu hartu, bale, eta hau batu, bale, hau lortu, bale, eta hemendik jo pizkat, jo fuego, hemendik batu, eta saiatu hemen hau banatzen. Hau behin banatuta nahiko kaskata egingo dira, hau ere saiatu batzen, eta hemendik ere banatzen, igual, hori haien kontura, pizkat edango diogu, bitu nola doien, pizkanak Errepublika hor jota fuego, hori biliko dira, ez dakit, nor daki. Eta hau era ergel batean, hau izan da gaurko bideoa, informazio askorekin. Pizkat, zorazki pizkat jolastuko dut egun dagoetan nire kontura, pizkat tropa guzti hauek organizatzeko, eta gero azalduko dizuet nola doan movida guzti hau zuek ikasteko. Beraz, onarteldu gara momentuz, gustu bizan baduzue bakizio zein behar duzuen, eta besterik gabe, eskerrik asko ikustagatik, eta aurrengo arte lagunok, aio!